Bi hitz bakarrik, sarreratxo bat, eta kokapen bat, bakarrik proiektuaren kokapena zuia azaltzeko. Batzuek ezagutuko ezue, igual batzuek gutxiago. LMLK proiektua da, bigarren hezkuntzako nerabeen hizkuntza sozializazioan laguntzeko proiektua. Aspaldidanik martxan dagona, eta, 3 erakunden arteko elkarlanean oinarritutako ekimena, bai? Jakun Kultur Elkartea, udala eta ikastetxea bea. Orduan tokatzen zaigu, azkenengo urtetako lanaren emaitzak edo ondorio batzuk ateatzea, aurrera begira ere, lan ildo, lan lerro berriak edo ezartzeko, bai? Eta besterik gabe, nik ja hitza pasako hiet aurkeztuko izue, Jon Peio Artetxe da gaiaren nondik norakoak azalduko itunak, Asier Uegunek erabilatoko metodologiaz arituko da, eta Iñaki Zumendi da emaitzak eta ondorio nagusiak emango ditu. Eta bukatzeko bakarrik esan grabatu ingo dela saioa, eta gero udalaren webgunean zintzilikatuko dela. Bai? Besterik gabe, zurea da hitza, Jonpi. Bale, egunon. Ez ditxuk ondo esan duen bezala, aurkezpena banatuta jungo da, eta ni pixka bat, LMLK-aren bilakaera eta ezaugarrien azaplen motx bat egingo dut. Bilakaera, azken batean, egin dugun ikerketa hau, badator, LMLK-aren ziklo berri bat, hasi izanetik, 5-6 urte bete dianean, LMLK izen horrekin askoz urte gehiagoko historia baduen arren, gutxi gora 2018-19 edo, hasi izan egitasmoaren ziklo berria, ordu arte, komunikazio gaitasunetan trebatzea zan agian egitasmo honen, esan dezagun, helburu nagusinetako bat, baina hor, hizkuntza sozializazioan, edo kontzeptu hortan sakontzera jauzia eman zan. Egia dare bai, ziklo hau hasi genunetikan, oso modu ordenatu eta sekuentziatuan antolatuta daudela edukiak, saioetako programazioak, eta DBH, naiz, batxilergo ikasle guztien gana iristen gera, antolaketa modu honekin. Hor, proiektuaren banaketa hola, esan dezaun, labur-laburrian, sentsibilizazio saioak, gazten eragileen batzorak eta kidetzeak. Sentsibilizazio saioak dira, ikasturtian zehar, ikasgelatan ematen diren saio horiek. Gutxi gora bera, gela bakoitzian, 4 saio izaten dira, hor ikasturtiaren arabera, hor ere jokatzen degulako ikasturtian zehar Euskaraldia dan edo ez dan, horren baitan programazioak ere zertxo bait aldatzen dira, baina sentsibilizazio saioetan ikasgelara sartzen gera eta ikasle guztien gana iristen gera. Sentsibilizazio saio horiek oinarri izan da, gazte eragileen batzordetan parte hartzeko gonbitea luzatzen zaie, eta normalian, gutxi gara bera, bi eraikin bat baitu institutuak, eraikin bakoitzean edo, eraikin bakoitzeko ikasleek osatutako talde bana sortu izan da. Talde hauek, astero elkartzen dira, baina klase orduz kanpo. Orduan, gonbidapena sentsibilizazio saioetatik iristen zaiela parte hartu nahi duten ikasle horiei, baina ondoren izen ematen, taldea osatzen denean, konpromisoa da, astero elkartzekoa, gelatik kanpo, eta, eragile esaten dugu, eragilea da, egun puntualak eta iristen dianean, egun bereziak, edo egitasmo jakin batzutan, gazte hauek ere, behaien aportazioak eta egiten dituztelako, Euskararen eguna izan ditekeen bezala, edo korrika pasatzen den egunean antolak eta herri bazkari, gazte bazkari antolatu, urtean, talde bakoitzak daukan indarra eta motivazioan baitan. Eta kidetzeetarako gonbidapena ere, sentsibilizazio saioetatik egiten da, eta pixka da mentoretza antzeko kontua da, hor bilatzen dalako, kidetze horiek batxilerreko kide nagusiz eta lehenengo DBH-ko kide gaztegoez osatzea, eta taldetxo horiek sortu, kide nagusien rola bada pixka bat eredu edo izatearena, eta kide gazte horiek konpromiso batzuk ere adosten dira talde horietan, euskeraz musika gehiago entzuten hastekoa, edo kirolari lotutakoak, edo pixka bat
kidetze horiek, kide horiek elkarren artean badituzten puntu komun, zaletasun komun horien inguruko konpromisoak. Hor, jarri gabe daude, baina bai dira pixka bat, ikastetxetik edo ikastetxian lantzen dian proiektuaren banaketak. Ez gero horren baitan, gaztetan erabei dagokionez, kuadrilategi eta faktoria egitasmoak ere sartzen ditugu zea osuan, baina bai egia da horiek, jakunek antolatzen ditu nahizialdi egitasmoak diala. Horietara orduan beraz, ez daude ikastetxeko ikasle guztiak zuzenean gonbidatuta berez bai, baina horrek ez duzen nahi denak iristen dianik egitasmo horietara erabat borondatezkoa dialako. Eta ezaugarriak motxian oaina ziklo berria hasi zanean, bai oinarri teoriko batzuk eta adostu ziala eta horiek jarraituz ari gera lanean, eta hauek ere ikertzea neurtzea izan da, ikerketaren helburua. Orduan, bai konstante ginen, lasarterako nerabek euskararekiko harremana abiapuntu hartuta, baditugula gure zagaztiak euskara nahiko gertu dutenak, urrun edo nahiko urrun dutenak, sentitzen dutenak, eta otartian dabiltzanak, bai. Baina hor esaten duguna, ez dela banaketa zehatza, baina saioetan ze mezu emango diren emateko kontutan hartzen dela, baita ere edukiak eta helburuak jartzeak. Gero hor, koherentzia eta malgutasuna ere esaten dugun hortan, koherentzia bat badula proiektuak helburu argiak izan behar diala, norabide jakin batean goazela eta jarduera zehatzak antolatu eta prestatuta izan behar diala, baina malgutasuna ere behar dugu, adibidez proiektuaren zenbait atal borondatezkoa dialako, aurrez aipatutako gazte eragileen batzordiak, ekidetziak, baita ere kuadrilategi eta faktoria, orduan, badakigu zer nahi dugun nora goazen, baina, beti ere, egoeraren arabera, ezker eskubide muitzen jakin behar dugu. Gero hor, baita ere, garbi agertu zen zerbait zen, DBH batek ikasmaila horrek garrantzia handia zeukala, luzatuko edo sakonduko ez ditugun hainbat faktore direla eta hauteman da zegoelako, euskeraz egiteko ohitura politiekin edo iristen ziren askok ikasturtio hortan bertan atzerakada handia egiten zutela. Edo horta behintzat hori izan hautematezan egoera bat, hori da, dela urte batzuk, berez ziklonia hasiera eman genionen, ez da? Egia DBH baten, euskera gertu duten horiei protagonismoa eman nahi zaiela, alduntzeko burratsak eman ditzaten, eta euskera erabiltzen segin nahi baldin badute, ez da zetela atzea egin, presio horrengatikan edo, eta kidetzen atala ere, DBH baterako horregatik dago baita ere diseinatua, batzordetan ere parte hartzeko ere aukera badute, orduan pixka bat, hori da, protagonismo hori hortan eman nahi zaie, bai. Eta nik honean jo. Eskerrik asko. Nahi baino luzago, barka. Jonpek izan duen bezala, ni labur azalduko dute egin duguna diseinu metodologikoa. Ben kontua zen ikusi... eskerrik asko. Ikusi genuena zen, lako volumena, dimensioa eta garrantzia zuen egitasmo honek, bintzat neurtu edo baloratu bertzala modu goki batean, ezta? Batzutan egiten dugu, lako komentario soilak edo, eta, ondo dijoa, edo nahiko ondo aigea, edo guztua gaude, eta uste genuen sakontasun gehiago behartzuela, ezta? Orduan, egin genuena zen, lehenengo ondo finkatu helburuak, zer da neurtu, baloratu dikortu nahiko genukena, eta orduan, lehenengoan nabarmena zen, ezta? Egitasmoak LMLkak, deramen hizkuntz sozializazioan alduntzean zuen eragina. Hau da, balio du, ez du balio, zertan asmatzen nahi gehan, zertan ez, beste Jonpek esan dituen elementu guzti horiek aintzat hartuta. Bai, LMLkaren barruan dauden azpi proiektu edo zati horiek, gehi, ikusiko bezala, ikaslek eta irakaslek testigantzatik abiatuta, ezta? Helburu zehatzak orduan, argi xamarra edo errez xamarra zaizkigun, ezta? Alde batetik egitasmoen indarguneak identifikatzea, zertan asmatzen den, zer ari da ondo egiten, zertan jarraitu behar dugun. Alguneak, zer dagoen hobetzeko,
zer dagoen kolokan, edo zertan ez dugun asmatu, ezta? Eta horrekin batera, partaiden hautematea ezagutzea edo pertzeptzio ezagutzea, ezta? Oda, protagonistena, horregatik jo genuen helburu hauetara. Eta mendikan, eratortzen da, hirugarren zatian, eta mendikan ze proposamena egiten ditugun. Horaino iritsi gara, baina etorkizune begira zer da uste duguna, ezta? Hori aintzat hartuta, egin genuena zen, hau guztian nola neurtuko dugu. Eta erabaki genuen, edo ikusten genuen horre gogoetan egin eta gero, ikuspegi kualitatiboa ditzen da, ezta? Hau da, goazen elkarrezketak egitea protagonistekin. Hau da, orduan, egin genuen zerrenda bat, lehenengo Jon Peko Sonda zaudun bezala lehen ziklo horretan edo lehen ibilitakoak, orain ibiltzen direnak, DBH bat, 2, 3, batxilergoko ikasleak zerrendak atera, eta horiekin elkartu genituen behen artean hitz egiteko, hain zuzen ere, helburu horien inguruan. Orduan, sortu genuen elkarrizketa galdera sorta bat, hain zuzen ere, elkarrizketan jartzeko beraiek, eta ze funtziaratzen duen, goratzeate, sentsibilizazioa nolako hasian, zuek hemendik ateratzen duten, nolako ondorioa dazka hone guztiak eraginak, bai ikastetxetik kanpo, eta orduan, 15 eztabaida talde egin genituen, horrek luze xamar jo zuen, antolaketa lan handia egin zuten batzuk, ordu bete, ordu terdikoak, eta orduan guztira, horiekin batera, baita ere dinamizatzaile egin genizkien elkarrizketak, hau da, izitzaile, ben tortze dira, eta irakaslei ere bai. Guztira orduan 51 partaiden testigantza jaso genuen, informazio pila eta hori guztia, egin genuen esan ordenatu helburuen arabera. Hau da, egin genuen esan guztia transkribatu, helburuen arabera kategorizatu, murriztu eta gero egin genuen baita ere gure artean saio batzuk esateko, bale. Eta mendikan helburuak gure iparra izan da, zonlako emaitzak ateratzen ditugun. Orduan, alde hau pixka bat lotuta bestearekin garrantzi handia eman genion, hori da, behintzat emaitza sendo xamarrak edo iparra markatuko zigutenak, ezta? Eta mendikan eratortzen dira bain emaitzak eta gero ondorioak. Ole. Bai, nire txanda, eskun gauza gehiagia azkatu bantxe. Bai, hori da, ikusten genuen zen, volumena handia daukan egitasmoa dela. Azkenean, 100 piko sentsibilizazio saio, gazte eragileen batzordeak urte osoan zehar, kidetzeak, kuadrilategin ez da gizien gazte urte osoan zehar. Oinarri batzuen arabera plantatu genuen, baina ikusen nahi genuen, benetan, egokia dan, bide hori aldatu behar dan, osatu behar dan. Eta hortik etorri zen ikerketaren. Orduan, aipatuko izkitzuet idea nagusi batzuk, hau argitara dut, dokumentua prest dago, zaitu udalan laste jarriko dute sarean, eta orduan, aipatuko ditu pixkat ondorio nagusi batzuk, eta gero bukaren nahi batzue, itzain dezakegu honi buruz, berze zalantzak, zer iruditzen zaizuen. Orduan, lehenengo galdera zen, proiektuaren bidez laguntzen altzaien erabei hizkuntza sozializazio prozesu horretan, hau da, gure esaten duguna, aurrak direnetik sozializazio prozesu batean daudela, eta sozializazio prozesu horretan hainbat faktorek eragiten dutela, eta benetan laguntzen diegun, euskararekiko harreman horretan, ahalduntze horretan, ibilbide horretan, benetan laguntzen diegun. Eta ikusten dana programak laguntzen duela, euskararekiko lotura afektiboak aktibatzen, eta neurri handi batean kutsu akademikoa ez denarekin lotzen. Bai, LMK saioak, sentsibilizazio saioak dinamika ikusten da egokia dela, eta, nahiz da klase orduetan izan, ez dira la klaseak, hori ikusten da, baina gero kuadrilategi gaztera gilean batzordeak ezagitzen, horietan da biltzanek euskararekin harreman handi badute, alduntze prozesu bat ematen da, eta kutsu akademiko hori kentzen zaio. Hori pixka bat ikusten da. Eta ikusten da neurri handi batean baditara, lortzen dela euskara gertu duten hoiei, hau da, euskaraz neurri batean edo gehi gutxiago bizi direnei, baina euskararekin harreman afektibo desentekoa duten hoiei, pixkat beraien hizkuntza ohituretan eta alduntzera begira baliabideak eskaintzen. Neurri batean, orain ikusiko du, baina lortzen dela. Baina kontuan izan behar dugu, hizkuntza aragoa gaztelaniaz egitea dela eta indarra handia duela, neraben artean. Orduan gauza bada nik nola bizi dudan, baina gero onartzen dutena da, esate dutena. Neri norbaitek beti erderaz egiten badit, oso zaila da berari euskaraz egitea, taldean erderaz egiten balima da, oso zaila da euskaraz egitea. Hizkuntza aragoa oso indartsua da, eta hori ikusten da, oso nabarmen.
Eta gero aipatzen dena da beti da, ez, momentuan baino, igual emaitza ikusten direla gero epertainera, ez, alduntze hori, bilakaera horiek epertainera ikusten direla. Hola, ideia nagusi bezala. Eta hortaz aparte, hemen abia puntuko, ez, hor hartu zen puntuetako bazan hori, ez, DBH bati garrantzi berezia ematearena, pixka mudantzen, hizkuntza mudantzen ideia, ez, baudela, momentu jakin batzuk hizkuntza mudantzetarako oso aproposak batzuetan onerako eta ez da dudan txarrerako, baina oso esanguratsuak izaten direnak, une batzuk. Bat ikusten da DBH baten, Lasarte, beste herri batzuetan igual ez da horrela izango, baina Lasarten bi ikastetxetatik institutora momentu hortan iristen dira, eta momentu horretan hizkuntza mudantzak emateko une oso esanguratsua da, eta horregatik eman nahi zitzaion garrantzia berezia DBH bati, eta ikusten da, garrantzia handia dutela, eta lortzen dela neurri batean, ikusiko dugu, euskara gertu dutenekin, aurrera pauso batzuk edo ematea, nahi patuko dugu, baina bai ikusten dela, benetan une esanguratsua dela. Bigarren zikloan, ez zaio mudantzen ideia honi garrantzia handirik ematen, hor ja, prozesu batean daude, eta orduan gehiago, hizkuntzarekin harreman hori, alduntze hori, holako gaiak gehiago lantzen dira, kulturarekin harremana, eta batxilergoan bai berriz bueltatzen dela mudantzen ideia hori oso indartsu, bi norabideetatik, bat da, ja batxilergoan bertan batzuetan ematen direlako mudantzak, kasu honetan euskararen alde ikusten dira mudantza batzuk, eta gero hemendik ateratzen direnean, hizkuntza mudantzetarako ere oso momentu hona izango dalako, unibertsitatean edo beste esparruetan, ez? Da horren hortarako prestatzeko ere, bide interesgarria dela, pixkate horretan. Gero, hau pixkat idea nagusi bezala, programa bakoitzaren aipamen txiki bat, aipamen txo bat, eta listo, hau programa bakoitzarena. LMLK sentsibilizazio saioen kasuan laguntzen dute, hizkuntza ohituren inguruan hausnartzen, noraite beraiek bizitzen duten, ez? Kalean, egunerokotasunean bizitzen duten horri hitza jartzen, ez dakit, horren inguruan hitz egiten, laguntzen dute, programa bezala alde hortatik ondo dago, ez ikasle guztien, ez? Nerabe guztien kasuan modu berean, batzuei gehiago lagunduko die, beste batzuei baino, baino bai ikusten dela interesgarria dela. Eta adibidez bai ikusten dela hemen DBH bat batez ere DBH baten, gehiago kostatzen dela. Hausnarketa hori, orduan, igual behar duela buelta bat, edo berriz aztertu beharko dugula, baina, ideia ondo dago plantatuta, hobetu daiteke, baina horretan. Ez da gizema sentsibilizazio saio dira urtero, eta balorazioak ikusten da, eta ikasleen komentarioak, eta dinamika aldetik, eta oso egokia dira. Orduan, neurri hortan, lagungarria bada. Kidetzena izan zen apustu nahiko berritzaile bat, ez jartzea batxilergoko ikasleak DBH batekoen mentore edo tutore moduan hizkuntza ohiturei dagokionez, eta ikusten dena oso bide interesgarria dela, kosta egintzan dinamika ondo planteatzen, egin, baina azkeneko bolan nik uste oso ondo ari dela funtzionatzen, eta ikusten da, ikerketan ikusten da, DBH batekoentzat lagungarria dela, neurri handi batean, ez beraiek euskara askoz gehiago erabiltzeko, ez kontentzio moduan, atzera ez egiteko. Eta horren beraien arteko harreman batzuetan eta bintzat, atzera ez egiteko, bada zerbait, hizkuntzara oso indartsua da, esaten genuen bezala, eta oso interesgarria da, kide helduenentzat, batxilergokoentzat, beraiek erreferente direla ikusteko eta eredu direla ikusteko. Hori ikerketan eta ateratzen da. Gazte eragileen batzordeena ere oso interesgarria da, eta ikusten da ikerketan, azkenean da beraiek eragile bihurtza. Beraiek protagonismo ematea, eragile bihurtzea, alduntzea, eta modu harin batean, gustora arituz, lagundu, pixkate bide horretan, eta ikusten da oso bide emankorra izaten ari dela, eta parte hartzen dutenek eta balio dietela beraiei alduntze horretan, protagonista izate horretan. Gero horrekin lotuta, urtero neraben hau bizi dinamikaren bat egiten da, pixkate euskaraldiarekin aurten betzan lotuko, baina beti olako udazkenean edo hobizi dinamikaren bat egiten da. Orain dela urte batzuk gaina ikerketa moduan egin genuen, euskaraldiaren barruan. Ikusten dana gaur egun da, ez duela hizkuntza ohituretan eragin nabarmenik. Lehenengo aldiz egin zanean ezaugarri jakin batzuk eman zitzaizkion eta lanketa oso berezi egin za, eta hor ikusi zela hizkuntza ohituretan ere, ondorio batzuk, azkeneko urtetan gehiago eman zaio garrantzia masiboa izateari, askok parte hartzeari, girotze lan bat egiteari, orduan, hizkuntzarekin harremana indartzera begira, ikusten da balio duela, baina hizkuntza ohituretan gehienez euskara gertu duten batzuei laguntzen die.
Ez, pixkat, orduan, bueno, hizkuntza sozializazio prozesu horren barruan interesgarria da, baino hizkuntza ohiturei begira ez du olako eraginek. Pixkat kontuan izateko. Eta, bueno, kuadrilategirena bai, hau aspalditik datorren programa bat da, nerabe askok parte hartzen dute, eta euskararen babesgune bezala, hau da pixkat esaten genuenean, intentsibo, estentsibo programak, gazte eragileen batzordea intentsiboagoa da, ikasle, hau da, nerabe gutxiago parte hartzen dute, baina euskara gertu dutenak dira, eta eragile izatera begirakoa da, kuadrilategi estentsiboagoa da, nahi da, jende askok parte hartzea. Orduan, alde hortatik, euskaren babesgune bezala interesgarria da, baina ez du esan nahi, kuadrilategin parte hartzen duten nerabe guztiak euskaraz egiten dutenik denbora guztian. Baliagarria da, beraiek euskaraz bizipenak izateko, erreferenteak izateko, euskara normalean erabiliko luketena baino gehiago erabiltzeko, eta ondo betetzen du helburu hori. Eta gustora bizitu dute, izena ematen duten nahi dutelako, programa erakargarria egiten zaielako, orduan ondo betetzen du helburu hori. Eta faktoria izango litzakeela batxilergokoekin egiten denean, oira bat borondatezkoa da baita ere, urtean zehar proiektua lantzen dute, hor talde bat elkartzen da, eta honek baia hizkuntza ohiturei begira ere eragin gehiago dauka. Hor talde hortan daudenek egiten duten prozesu horretan, hizkuntza ohituretan badu eragin nabarmenagoa. Adinak ere, baduka garrantzia. Eta gero, batxilergoko ikasleak izaten dira, kale erabilean neurketak egiten dituztenak herrian urtero, eta hau ere oso interesgarria, ze oso gauza puntuala da, normalean euskara gertu dutenak, edo izaten dira ikerketa hori, azterketa hori egiten dutenak, neurketa, eta gero datuak eta pixkat aztertzen dituzte baita ere, eta oso lagungarri izaten da bere gintzat, dituzten aurre iritzi pertzepzio asko aldatzeko eta benetako realitatea ezagutzeko. Pixkat hori, bueno, programen inguruan, ikusten dana emaitzetan edo ikusten den beste, aipamen batzu dira hemen naiz sartuko, baina bat behintzat oso garbi, euskaren erabilerarekiko, erabilaren egoerak okertzen ari denaren pertzepzioa dute irakasleek, dinamizatzaileek, lehen programetan parte hartu zuten gazteek eta gaur egun dabiltzanek. Denek dute pertzepzio bera, euskaren erabileraren egoera okerrera doala. Besteri ez dago ikertute, pertzepzioa dira, baina leku guztetik berdina ateratzen da. Orduan, hauek ez dira gu bilatu genituen maitzak, baizik gero atera diren datu, kontu esanguratxo batzuk, eta orduan aipatu egiten ditugu. Besteak, hauek, ez dakit, nahi sartuko hauetan, baina hori eroso aritzeko gaitasuna oztopo badela, ateratzen da, logikoan gauza bat, testu inguruak egokia bali madira gehiago erabiltzeko prest daudela asko, baina testu inguru hori behar dutela, horrelako gauzak ikusten dira baita ere. Eta pixkat hori da, ondorio moduan edo, ondorio nagusia izango litzake, LMLK-ak neurri batean bada ere, nahiko genukena baino gutxiago behar bada, baina jarri zaizkion oinarrien arabera eta egiten da lanaren arabera, hizkuntza sozializazioan laguntzen duela. Hori ikusten da, programa berritzailea da, daukan struktura nik uste beste inon ez dela egiten gaur egun, oraindik behintzat, orduan benetan merezi duela eta laguntzen duela. Eragin nabarmenagoa duela euskara gertu edo nahiko gertu dutenengan, oso garbi baita ere, hau da, gazte eragileen batzordetan da biltzanak, idetzetan da biltzanak, horiek normalean gero kuadrilategin ere bada biltza, ez dakit ez, horiengan eragin nabarmenagoa du, eta ikusten da, bai kontentzio moduan, bai alduntzen moduan, badaukala eragin esanguratsu bat. Askoz gutxiago euskara nahiko urrun duten begira jartzen bali magara. Orduan, sentsibilizazio saioetan parte hartzen dute, behar bada batzuk kuadrilategin da biltza, orduan, badauka eragin bat, baina gutxiago da. Eta bereziki eragin oso txikia da euskararekiko jarrera txarrak dituztenengan, hori aldatzeko momentuz behintzat ez dugu hemen bideo hori topatu, edo herrian ezertan parte hartzen ez duten nerabengan, badaude hainbat nerabe ez daudenak herrian. Institutura etortzen dira, baina gero ez daude. Ez dakigu non dauden. Ez daude gu mugitzen garen, edo lako programetan ez, kuadrilategi, igual ez dabiltza ez da kirol talde batean ere, igual hoiengan eragita oso zaila da baita ere. Pixkat horiek ikusten dira. Baina ikusten dugu baita ere egokia dela, euskara gertu dutenengan eragita. Hau da, beraiei protagonismoa eman ahaldundu, zenbat eta indartsuago izan gune hori, errezagoa izango da, euskara nahiko gertu duten horiek ekartzea, eta euskara nahiko urrun dutenak ere hurbilaraztea. Garrantzitsua da gune hori indartsua izatea. Orduan, dauden baliabidekin eta horri indarra jartzea, ondo ikusten da.
Eta gero da, estentsiboa, intentsiboa, oso interesgarria dela horrekin jokatzea. Programa batzuk denentzat, beste batzuk helburu oso zehatzekin, oso jende jakingaina bideratutakoak. Zurruna edo malgua, ez, esaten duguna, ez, gauzatzuk oso zehatzak, oso ondo landutakoak, baino, bueno, euki malgutasun pixka bat ere, momentu batean gazte eragileen batzorde oso ondoari balimada funtzionatzen guazen indar gehiago ematea honi. Olako malgutasun horiek ere oso lagungarriak, hori ondorio bezala ondo ikusten dugu. Eta gero DBH-en hizkuntza mudantzak kontuan hartzearena baietz, osea ikusten dugu, baino mudantzak normalean lehenago eman direla askoren kasuan. Ez dela DBH baten ematen, batzuen kasuan bai, harreman berrietan bai, baina harreman asko nahiz da bi eskoletatik etorri, harreman asko jalendik sortu dira, kirolean, beste esparru batzuetan, eta horrek, hori oso kontutan hartu behar dela, ez, pixkat ideia hori, eta orduan, hori, etorkizunari begira, pixkat idea horri heltzen diogu, ez, aipatu ditugun bi ideia hori, gure bintzat plantatzen duguna, bat esatea, guazen jarri, Euskara gertu dutenekin, zenbat eta gehiago, zenbat eta beto, zenbat eta indartsuago, zenbat eta programa berritzaileagoak, zenbat eta guazen hortara, alda neurrian besteengana ere bai, baino gehiago lortuko dugu hemendik beste bide batzutetatik baino, orduan guazen horri indarra jarraitzera, eta hizkuntza sozializazioen gaiari igual lehenago heldu bertzaio. Ez da, lehen hezkuntzan mudantza asko eta horre ematen direla. Orduan, komeniko litzakela lehenago astea, eta igual hemen beste, horko eskolekin eta eragilekin eta beste lanketa bat egitea. Baina, bueno, hau da horrera begira, nolabait gure balorazioa egintzan planteamentua, horre LMLK eraldatzerako garai horretan, hor osatu genulan talde bat, irakaslekin, udaleko teknikariekin, unibertsitatetik, jakunetik, horre egintzan planteamentu hori benetan ikuspegi oso interesgarria dela, merezi duela, eta gure ustez gaina beste hainbat herritarako ere ikuspegi oso baliagarria izango litzakela, helduko balitzaio, ez. Beste ezaugarri batzuekin, baina horretan. Eta hausia da, pixka bat horrela ondorioetarako eta prestatuta genuena. Laburpen moduan, espero detola argi xamarra izatea. Eta horixe, bai. Bueno, ez da nola ikusten dezuen. Hola, hemen, norbaitek iritzi da edo nahi badu. Zuetako asko parte hartu zen duten, batzuk sorrera, beste batzuk beranduago, gero batzuk udaletik, besteak ez dakiz zer, bueno, informazio gehiago gutxiago, ekarpen gehiago edo gutxiago, ez dakiz zerbait igual atentzio eman dizue edo ez dakit. Zuek ondorio bezala jarri dituzuen hainbat gauzak gure artean komentetan zau hemen zidutuan, nola okertu den euskararen egoera, nola ikusten ditugun askotan ikasle familia euskaldunekoak irakasleari klasean beraz egiten, hori nahiko barria da, eta bai. Bai, ez da pixka. Handia daukagula. Bai, ez da herri hontago kontuak garrik, ez da, bai. Ez dakit, beste hola zerbait dola Lourdesu hasieratik DBH batekoa. Bueno, Lourdes, DBH... Hausnarketa azken urte hauetan bilakaerarena hemen islatu. Bai, ikusten da. Nola urteanak eta guztiz ados. Lehen hezkuntzako 5. mailan ikasleekin hitz egin da mudantza hau 5. mailan ematen hasten da. DBH batentzana, guain 5. mailan. Behakin nintzen eta oso garri esaten. 5. mailan hasi ginen eta indarra hartzen enganetzen DBH-era harremana gaztelaniaz dutela gazten Euskaldunen naki ere. Bai, eta guatzen ez hasi ginean lansaio egiten Lourdes ez DBH baten jarri bertzala harreta hundiaz ikustezala, institutora iritsi eta ras bera erabilean da hortik etorri zan, kidetzeena hortik etorri zan, zerbait berria sortzea, eta bai, horlako gauza batzuk hortik etorri zan, bai. Hori da, okilonez, bai, zuez oze pentsatua... Nik uste lehen hezkuntzan egin behar dugu hemen egin genuen gauza bera. Osa, bi ikastetxeak, udala, beste aholkulariren bat, ez da izan, eta hemen gaber. Bai, ikuste dudala, aurra arrisku bat da,
DBH-en egiten duguna, LH-en egiten hastea, oso antzeko, orduan hori ezin dugu egin, orduan bai erreingo dugu, beste zerbait izan behar du. Eta kasu honetan, LMLK-ko proiektuan eta eskolaz kanpoko jarduera guztiak eta ez genituen kontutan hartua da. Oinarrietan eta nahita egin zan hori, esan zan, ingo dugu esku hartze bat. Esku hartze bat, programa diferentekin, oinarri batzuekin, eta arreta jarri zan horlako gauzetan, baino ez zaio begiratzen ez kirola ze hizkuntzetan egiten duten, ez ekitaldietara joaten diren, ozen musika, bestakit. Horri zitzaio heldu, nahita, momentu horretan. LH-era pauso ematen, horri heldu beharko zaio. Ezingo dala hori kanpoan utzi. Ezin bestean horrek tartean egon beharko dula. Baina, zitzen dugu, pixka horri forma ematen. Eski izan beharko luke, baina horra asmatu behar da, eta orduan nahi niri pertsonalki gertatzea da nahi gabe, azte naizela DBH-en egiten dugun hori LH-era egokitu nahian. Eta orduan ez dugu, behar da beste ikuspegi bat, orduan beste taldetxo bat, beste tal, eta hasi berriz. Venga, ez hori da. Ikasleekin hitzen da, atea izan duguna, ez? Futbolean juten gera, iazko begiralea edo entrenatzailea euskalduna gendun, aurtengoa ere bai, baina euskeraz ez digu hitzik iten. Ja, hitzik ez, bai. Nolabait esan du, eske, jo erderaz iten dire, orduan behar goin. Claro, berdin da. Zea, ez? Erantzukizun. Bai. Orduan hor ere, eskolaz kanpoko jardun horietan, ez dakit nola, baina... Bai, nik hortara ere nuke mugatuko, nik uste hori bai, eta gero egin behar da berriz pentsatuta, eta mudantzei begira, ez dakit zerri begira, sentsibilizazioari begira, zer egin dezakegu, ezin dugu LMLK saioak egiten hasi LH bosten. Zerbait behar du, ez zerbait, ez dakit zer, pentsatu, jartzea da, bai. Horregatik, beti tutorearen lan nagusi bat izaten zen, kuadrilak eskatu ziala. Bai. Eta horiek berriz berreiten lagundu. Eta baina hori gertatzen da, baina, honea ja izan da, kuadrilak egin da. No txikitatek igual pina bat izate ziren, eta hori bebiratxe izteakoa, batzutik, eta baina hori gertatzen da, hori gauzela remaia. Segurazki, mudantza... Mudantza horrekin ere bai... Eta gero hizkuntzaz lehen osetan genuen, hizkuntzara oso indartsua da. Eta hizkuntzara ez da DBH-en azten. Hizkuntzara markantzen zaie, 6 urterekin hizkuntzara ikusten dira, hor daudela. Gero sozializazio prozesu horretan, ez nolaite txikia direnean, 4-5 urterekin eta oso gune babestuetan da biltza. Etxean... gero eskolan, baina parkean dabiltzan gurasoekin, edo oso babestuetan, 6-8 urtetik aurrera, eskolaz kanpoko jardueretan, taldetxoetan, eta orduan, beraien hizkuntza ohiturak berehala hurbiltzen dira, herrian ematen da horretara, eta horri hizkuntza arauak sekulako eragina dauka. Bai. Guk aurrekoan nadian lan maila gurasoekin maila, naiak hizkuntzan, eta pixka planteatu genuen hau, eta jarraitzea den hizkuntzan da, zeuden bi ikastetxetako ordezkariak, lehenengo impresioa bakarrik esatzen, baina esatez duen, lehen hezkuntzan, baina hasiera ez da. Iristen dianian eskolan, ja, mudatza egiteutela, euskera dakaten lehenengo hezkuntzan, baina segituen. Eta gero, beti daude, hainbat aur, eta nerabe, beraien artean euskaraz egiten dutenak gaur egun ere, ez leheno ere batzuk ez duten egiten, beste batzuk bai, eta gaur egun ere hainbatek egiten dute beraien artean, hainbat egoeretan euskaraz. Baina gero hori arau hori, sozial hori, bestekin harremanetan ez aizer, hor desegiten da, baina bai da, azkarrazten da hori, bai. Baina, nik uste bidea interesgarria, orduan, esmatuko da, pauso batekin, ez hau bekuntzak sartu, indartu ez da izan, baina horra esmatuko gainu, oso interesgarria izango litzake, bai. Eta bainetan, iruditzait, beste herri batzuetarako ere, ikuspegi oso interesgarria, ze bestela askotan, jotzen dugu jarduera antolatzera. Baina zerren arabera, zeinentzako, nun jarri nahi dituzu lehentasunak, zer ez da, izan dauda pixkat, programa honek, bilatzen zuena, ez guazen oinarri batzuen arabera egitea, guazen hori frogatzea eta guazen ondorioak ikustera, ez zer izan, bai. Emaitzak nahiko ilunak baldin dira ere, izigarrik momentu baten, egintzan lan horrek,
gutxienez, emaitza Bai. Ba, eta nik benetan, kontentzio lanaren oso interesgarria da, Zatea, erabilen ez dugu asko aurrera egiten, baina atzera ere, bada zerbait. Eta gero, batxilergokoentzat, eta aurretik indako bilbide hori, euskara gertu dutenentzat, eta oso lagungarria dela alduntze prozesu horretan, eta etorkizuneko mudantzei, eta begira, orduan, bueno, ondo. Bai, hortan, baino gero, ez dugu lortzen euskaren erabilerak ez dakitzen bat aurrera egitea, eta, bueno, bideo hori, denborarekin. Ez hori da, bai. Izugarrezko lan egitea, eta beharrezkoa da, argi dago. Baina egia eta ez dut ilun jarri nahi, baina urte gutxi batzutan, egoera eskolan ere da, erderaz iteizue, zuzentzeia, lasai asko normala izango balitz bezala normalizazioa. Eta hoi, nik damak iskiten urte gutxitan, izan da ikiarria. Orduan, iruditzen zait ondorioa protagonistei eta nahi duten hori indarra ematea, nik hor indarra jarriko nuke ikiarrepila, ze kontrakoa gertatzen nahi da. Ahultzen nahi dira, ez dira normalizazio mamu handi ilun bat, geota azkarrago eta geota potolego dator, dena jaten nahi dena, barkatu, baina hori ikustet. Eta iruditzen zait hor lehokela argila, hor indar jarri behar daula, orokorrian, gizarte. Eta nik uste lasartzen nahiko indar badagola hortan gaur egun ere. Arriskua daukana da gaztera gehien batzordek eta olako gauze dauken arriskua da gutxieneko kopuru bat behar dutela, ezin dute lau balimadea ezin da zer egin, eta indar bat ere behar dutela, izaeraz eta behar dute ze bestela, hor jana egiten dituzte. Zuzatuko zara ez dakiz antolatzen, baina ez du zertarako balio. Aldiz, taldetxoa majoa balimada eta indar pixka balimauke, beraien eraginare handia da, beraiek alduntzeaz gain, Baina testu inguruan, hori da, Ni gero, aipatzen da, ikerketan ez hemen momentu batean taulan baten agertzen, baina irakaskuntzan, ahozkoari leku gutxi emoten zaiola, erabilerari garrantzi gutxi emoten zaiola, hori biak aipatzen dira, eta beraiek ikasleek aipatuta, Eta ez dut, hori aldatzen ez bitartean ere, ufa, baina, bueno, hori poliki, Batzun nahi dutela eta ezintasunetik. Erabilera hortatu da. Eta kontuatu bade irakasleok ere, ez dio beraiei gaztelaniaz egingo batzuk. Beraien sarea egortarazten gaituzten. Eta konturatu gabe, beraien zurrunbide hortan izan zen, non konturatzen zean pasillutik zoazela, euskara zeitiko zaitasunik ez daten ikasle horrek, baina nolabait ere, bere nerabezaroko ezaugarri horien artean, nik nahi dedan bezala hitz egingo dizu, nagusituko da, irakasleak konturatu gabe dialektikan gaztelaniaz ari dela. Eta agian ez da oso kostiente irakasle momentu hortan gaztelaniaz ari dela. Orduan hor dago joku bat, oso alertak egunero piztuta euki behar ditu. Erresatzen garen momentun konturatu gabe, eta ez intentzio txarrez edo ez, giroak. Alerta egoeran gaude, hori daki da. Nola jokatu alerta egoeran, Nola jokatu beno, alerta egoeran, baina hoi da. Baina, hori, nik bestela proiektuarekin oso ondo asmatu dela, hori betikoa gehiago indartu daiteke edo ez, baina jarri nahi zen helburuentzako eta egindan ibilbidearentzako. Nik uste ondo, kusiko du, aurrera begira, mendik urte batzutara, beste buelta bat emango jo, ez? Alerta, Baina, herrian ikusten dira, gaur egun ere gazte gente euskeraz eta gaina implikatuta eta ez dakiz zer, eta hortan laguntzen du, gazte eragileen batzorretan dabiltzanak, faktorian dabiltzanak, kuadrilategin dabiltzanak herriarekin lotura egokitzen dute baita ere, orduan, hori oso lagungarria da, hori da, eta orduan loturak, erreferenteak, venga, aldundu, segi, ez, horretan. Bueno, bastakit, hola xotzeko dugu orduan, ez, ondo, hori, bideoaren asmoa zen gero sarean jartzekoa, eta dokumentua ere bai, orduan, interesaukan jendeari telarazi, eta hori da, bai. Hola, eskerrik asko.